Egunon, salam alaikum, irekitzen joa behatzik dira eta. Samik 12 ordu igaro beharko ditu Baraurik mostradorearen atzean. Ikusten duzunen zela, egun osua hemenengo gea, lana eta jotake. Kibiratzkun, jaledi. Lehenengo 3 egunak dira zaiena. Gero beste egunetan oso erresa azeatik. Bizitza guztia daramagu egiten Ramadana. Batzutan usainakin eta pixka baino, gogorra pixkat. Ez dezu beriatzen, usain durez, baino, pasa itezute ez da. Meskitako sukaldean gaude. Bera da sukaldaria eta ni bere laguntzailea. Zopa prestatu behar dugu. Jarira Ramadanean jaten duten platerrik tipikoena da, denetik darama zopak. Lleva carne, lleva garbanzo, lleva lenteja, una taza de... Katilu batek elikagai asko daramatza. Claro, llena mucho. Donostiako Herrerako mezkita honetara 80 bat lagun etortzen dira gauero Baraualdia apurtzera Ramadan garaian. Gehienak 18 eta 25 urte bitarteko gazteak dira, familiengandik urruti bizi direnak. Para que tengan un buen, Afarion bat izan dezaten nahi dugu eta etxean bezala sentitzea. Ramadan niretzako elkartasuna da, bakearen hilabetea, arimak purifikatzeko. Donde podemos purificamos un poco nuestras almas. 5 minutu geratzen dira Baraualdia apurtzeko, otoitz gelan datilak eta esnea banatzen hasi dira. Eguzkia sartu bezain pronto mahai oparoa prest dute. Kanpotik ikusita ematen du ikaragarria dela jan eta dangabe egotea, baina irrikaz itxaroten dugun hilabetea da.